Paiasoak, magoak, kontorsionistak, indartsuak, malabaristak eta domatzaia bere animaliekin. Azteko Flexi eta Esti kontorsionistak, Herkules eta Hulk indartsuak eta Makimax malabarista sartuko dira. Espero dut dena ondo irtetea, ez nire osalako gaizke begira. Aurrera doma akrobata! Ongi da, orain Misterio domatzailearekin jarraituko dugu. 3 animalia ekarri dizkigu, Mau, Fox eta Leo. Oso animalia txintxoak dira, ez beldurtu. Uztailetik pasatu bianketan jarri eta horrelakoak egiteko prest daude. Aurrera domatzailea eta bere animalia! Audition Minata. Oso txintxoak ez da? Beno, orain Grandini mago handia sartuko da. Oso truko onak dakizki, gainera laguntzaile eta guzti dator, Zipizap eta Kosmo. Zerbait galdetzen badu erantzun, bestela dena gaizki aterako zaio. Ea gustatzen zaizuen!
txikoa du izena. Ikusten duzuen bezala hemen udan eta eskina honetan itxiko ditu. Hemen jota danak eta eskina honetan. Hemen adanak daude eta beste eskina honetan itxiko ditu. Hemen kadanak eta azkenengo eskina honetan itxiko ditu. Hori batu, banatu, eta hon, nik hiru esan dakoan dano batera atxila motxila. Bat, bi eta hiru. Atxila motxila! Bihotzak da zuen. Hemen pikasa. Hemen diamantia. Eta hemen trebola. Kosmo truko bat egingo du. Kaixo, ni Kosmo naiz, eta zuei truko bat egingo dizue. Ikusten duzuen bezala hemendako karta bat gorria. Eta itxikot maixan. Eta hemendako lau karta beltz. Karta beltz bat kendukot, gorrixak sartzingot, kartei buelta egun, eta hiru esandakoan deno batera atxila motxila. Bat, bi, hiru. Atxila motxila! Eta karta dana gorriak. Eta orain nire beste laguntzailea zip-zap beste truko bat egingo du. Kaixo, ni Pipitap naiz eta truko bat egingo dizuet. Hartu karta bat eta irakurri publikoari. Hon sartu hemen. Eta hon, nahaztu ingot. Hon sartu ingot zure karta sartu.
Amigoak datoz eta. Barre pixka bat egitea espero dut. Nahiko zoratuta daudela uste dugu. Hasieratik egingo dituzte zorakeriak. Aurrera torpeza, kaki, roko, kaputxi eta karatraba paiazoa. Beraien rotermei errandereinoarekin. Kaixo, ni rotermeier andereñoa naiz. Ongi etorri Orlando eskolara. Bai, tomate. Gaur pikin bat matematika ingo, bale? Bai, pikin bat. Bai, bai ninbiun. Bueno, hasiko gara. Kaputxi, zenbat da gehi bi? Ez da 22. Kalatraba, zenbat da bat gehi hiru? Zenbada! 13! Zela que 13? Ez? Urak izan daue ondo. Zue gaizki izan da zuen. Kaki, zenbada 23? Zenbada! 53! Zela que 53? A ver, pentsau mesedes, bale? Torpeta, zenbada 10 bat, gaizkik emozu tomate bat botako dut aurpegira. 11! Bada. 11! Zela 1 bat, ikusiko duzu aurpeixak. Bale, ja. Baita, etxo erozin deben eroskin, 3 eurotara. Bueno, entzun duzuenez, zuzendaritzan ondoia, bale? Otsen ator, portago ondo, agur. Ondo portau zarei? Bai edo ez? A ver, bueno, vale. Gero terdi sabia. Bueno, lehenengo klasia bukatzeko Orlando eskolakoa opari bat emongo zuet. Zurgori bat! Dain deno batera besti bat ingu. Zuekin feel this moment. Ask for advice, keep money twice. I'm from the dirty, but that Chico nice. Y'all call it a moment, I call it life. One day while my light is glowing, I'll be in my castle cold.
time and enjoy this moment. But live for the moment, makes sense, don't it? Now I mean dollars, I mean billions. I'm a genius, I mean brilliance. The streets will school them and made them slicker than slick with the ruler. I've lost a lot and learned a lot, but I'm still undefeated like Shooter. So I'm far